kasu honetan Herribera merkauen gauz, baina hemen inguruen, Bilbo barruen, oso importante bat seguretzako behintzat baldin bada, bai, San Francisco da. Ze lotura importante da kasune auzo horrekin. Claro, ibaiaren bestaldekoa, ibaia zeharkatu eta hortxe dagoz, San Francisco. Ture detektibea? Ture, hor asmatu neban, Ture, San Francisco aldean, lehenago novela asko, euskan idatzi, eta noa beltz asko eta jente asko, esaten zian, jode, bada ordua etxera ekartzeko novela hori, normalean atzerrian kokatzen dituen, ez? Eta pentsa nuen, Euskal Herrian zeleku daukagu, perfektoa ezin hobea, novela beltz klasikoak idazteko, eta hau da, San Francisco. Betiko osagarri klasiko guztia dauzka, eta neuki dudarik, duda neuka, zeban novela izango ziren. Sortu nuen pertsonaia, Turez, zelako arrea daukan, arrea oso neuki nuen, 2, 3, eta ja... Eta 10. Amar, bai. Baina zian atea zenun 10 garrena. Bai. Zuk pentsatzen zenun 1, 2, bueno, baina 10? Hasieran, enoken idearik ere. Segun zelako arrera zeukan, ez da... Pentak ondo hartzen bazaitu, jarraitu. Pentari ez pasaio gustatzen, zertarako jarraitu, ez? Argi neukan ez zala trilogia izango, hori bai, zen mania 10 trilogia. Edo bi edo lau. Bai, baina 3 ez. 3 ez. Ez da zergatik, zemaz. Hori modan dago. Trilogia arrakastatzua ez dakize mundu guztiak egin nahi dau trilogia arrakastatzua. Azuk lau, nahi duzuin edo bi? 10. Bat, bi, hiru lau, eta 10 ere ez. 10 ere biribilegia da. Orduan horrek esan nahi du igual 11 garren bada ona? 11 gitxienez bai. Gitxienez. Baina 11 historio liburu buruen eukitzeko bai, nondik etortzen jatzu zera hori? Ez oso erreza da, ni joaten naz novela kokatzen dudan lekura, hor egon, zentzumen guztia erne, eta lekuak oparitzen doztaz pertsonaiak eta egoerak, eta San Francisco da, kriston txoioa, San Francisco da, nahikoa da 5-10 minutu pasatzea hor plaza nagusian, edo San Francisco kaleko edozin balkoitan, eta ni zorionez eukitut pisu bateko giltzak niretzako, azken 12 urteotan, eta hortze... Hor jarri, hola, usopasiari begira inspiraziorik, ez da behar. Egon begiratu, ostra, zago personaje, beti kristoreo bronka da, zeo zer, ez da gizar. Baina, Holanda be, abentura berri hontan, San Francisco kaletik, Kanaria Ruartetara erundozu protagonista. Eta gauza bera egin dut. Hauna hitzak eukidu bide batez Kanarieta joateko. Hori esan? Bineko ondo zautzen dut, la gomera. Hori esan, ondo bizizea, eh? Ondo eskusak ondo bizizea. Hautesli baino beto, Jon. Ondo bizizea, egia da. Holan, bueno, behar nuen, ez da? Ara joan inspirazio bila dokumentatzera eta hori, eta hitzaki horrekin, lau bidaitxo egitea Kanarietara ondo dago, ez da? Laguntzaile behar baldin badezu? Jo me idazten azagonaz. Baina, laketa hori zeba etorri da. Sagak arrisku badauki, eta da azkenean bihurtzea kasu berri bat, ez da gize personajearen zat. Eta personaje hori beti bardintzu izatea, eta bakarrik, eta ez evoluzionatzea, ez aldatzea, eta hori da beti izan da nire obsesinotako bat. Novela bakoitza desberdin izatea, ez da? Eta horretan lagundu dit, kokaguneak ere desberdinak izatea. Eta orduan, novela gehienak igual ben San Francisco kokatzen dira, baina beste bat Parisen, beste bat Madrilen, beste bat Las Palmasen, beste bat Afrikan, eta, bueno,